Pertsonak izaki soziala gara, eta lagun hurbilen, auzokoen eta familiaren arteko harreman seguru eta afektiboak behar ditugu. Harreman bakoitza desberdina da, gure bizitzako eremu desberdina hartzen du. Hala ere, modu batean edo bestean, guztiak daukate gugan eragina. Gero eta gizarte isolatuago batean bizi gara, eta hortaz, harremanak zaintzeko asmoa eta nahia izatea garrantzitsua da. Aspaldiko bizilagunen arteko laguntzazko harremanak eta zaintza komunitarioa modu kolektiboan elikatzen jarraitu nahi da. Behar honi erantzuteko, Teknoadineko proiektua martxan jarri da, eta honekin auzozaintza sare publiko komunitarioa. Bertan, herrietako zerbitzu, denda eta baliabide desberdinek parte hartzen dute, herrietako beste zerbitzu publikoekin batera. Pertsona hauek, beraien lanpostuko eguneroko jarduera dela eta herrietako adineko pertsonekin harreman zuzena duten pertsonak dira. Eta adineko pertsonen ongizatea arriskuan jar dezaketen egoerak goiz ikusteko giltzarriak dira. Auzozaina izateak zure inguruko pertsonei arreta eskaintzea esan nahi du, eta haien ongizatea arriskuan jar dezakeen edozein aldaketa jakinaraztea. Ez du dedikazio handirik eskatzen, egunerokoan sentsibilitatez eta errespetuz begirada izatea besterik ez. Teknoadineko proiektuak laguntzazko begirada eta herri adiskidetsuagoak izateko lan egiten du. Era berean, herritarren eta oinarrizko gizarte zerbitzuen artean komunikazio kanalak sortzen ditu. Lanketa honetan parte hartzen duten komertzio eta zerbitzu desberdinak Teknoadineko pegatinarekin identifikatu ditzazkegu. Interesa edo informazio gehiago nahi izanez gero, jar zaitez harremanetan gure taldearekin. Nafarroko gobernuak diruz lagunduta eta Europar Batasuna Next Generation EUk finantzatuta. Berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planean, oinarrituta gauzatutako berreskuratze eta erresilientzia mekanismoaren bidez. Irurtzun, Etxarri-Aranatz, Altsasu, Olazti eta Ziordiko gizarte zerbitzuen mankomunitateekin batera.